Kaixo, egunon denei, oraingoan irakasleen behatokia, irakasleen arteko sareak eta ahaidetasun berriak eskola eraldaketaren mesedetan launa aurkezten dugu. Ni neu, Estiamena Iraola naiz, Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea, hezkuntza zientziak, teoria eta historia sailean. Aurkezten dugun lan hau proposamen bat da, irakaslea erdigunean kokatzen duen proposamen bat, eta irismen luzeko anbizio edo bokazioa duen proposamen bat dela esan genezake. Irakaslea kokatzen dugu erdigunean, hain justu ikaslea erdigunean jartzearen inguruko diskursoak gero eta gehiago zabaltzen diren kontestu batean. Gure ustetan, ikaslea erdigunean jartzea bezin garrantzitsua da, irakaslea ere erdigunean kokatzea. Batez ere, irakaslearen paper aktiboa, agente gisa, eraldaketa pedagogikoa gertatzeko ezinbestekoa delako, irakasleen konpromisoa eta kolaboraziorik gabe eraldaketa hori posible ez delako, eta edozein eraldaketa prozesu planteatzeak irakaslearen identitatea, haren zaintza eta ongizatea kontuan hartu behar dituelako. Zentzu honetan, teorikoki 3 ideia azpimarratuko ditugu. Irakaslearen identitatea eraikuntza prozesu bada. Irakaslea subjektibitate propioa duen agentea da, eta hezkuntza besteekin jarduteko espazio etikoa da. Zentzu horretan, zer nolako irakasleak behar ditu gure hezkuntza sistemak 21. mendeko erronkei erantzun ahal izateko galdera planteatzen zaigu. Gero eta konplexuagoa den gizarte testuinguruan heztea dagokigu eta irakasletza giza eremuko lanbidea da. Beraz, irakasleen hasierako eta etengabeko prestakuntzak errealitate horretara egokitzea ezinbestekoa du. Ezin dugu ahaztu irakasleak irakatsi ahal izateko ikasi egin behar duela. Eta irakasleak prozesu hori azken bururaino modu erosoan egin dezan, haren ongizatea eta zaintza aintzat hartzea ezinbestekoak dira. Honen bestez, 4 eremuri erreparatu nahi die proposamen honek. Irakaslearen zaintza eta ongizatea, haien arteko konpromiso eta kolaborazio sareen bidez ulertzen da. Azkenik, irakasleen agentziak ezinbestean irakasleen errekonozimendua eta estatusa eta haien etengabeko prestakuntza autozentratuari erreparatu behar dio. Metodologiari dagokionean 4 oinarrizko abiapuntuko galderekin hasiko dugu. Euskal hezkuntzaren ekosisteman bizi eta lan egiten duten irakasleei, haien egunerokoan irakasletzan sortzen zaizkien dilema eta kezkei zein nolako erantzunak ematen zaizkie, irakasleen ahotsa oinarri izango duen proposamen pedagogikoak pentsatzeko unean ohiko formazio proposamenetatik haratago zein nolako baliabideak daude, irakasle hasi berriek jardunean ari diren beste irakasleekin elkar topo egiten dutenean zein nolako interakzio eta kezkak sortzen dira, irakasleen presentzia parte hartzea eta rekonozimenduaren adierazleak zein dira. Galdera hauetatik abiatuta, helburu nagusi bat finkatzen dugu. Irakaslearen identitatea oinarri hartuta, bere garapen profesionala ikuspegi holistiko batetik pentsatu eta garatzeko, irakaslearen euskal behatoki bat sortzeko oinarriak finkatzea. Horretarako, ikastegi elur bola bailitzan, paradigma kualitatiboaren aukerak probestuz, irakasleen ahotsak eta esperientziak jasoz, froga pilotuak abiatuko dira. Helburua
pertsonen irakasleen kasu honetan ahotsak eta bizipenak subjetibitateak jasoz, ikerketa ekintza parte hartzailearen bitartez euskal irakasleen behatoki horren oinarriak finkatzea. Landa-lana egiteko hainbat teknika proposatuko dira ikastegiz ikastegi onetsiak izateko. Behaketa parte hartzailea, bizi historiak, lan kuaderno kooperatiboak, kartografiak, fotoelizitazioa, denbora lerroak eta fokus grupa. Etorkizunari begira, landa-lana egiteko 4 fase zehazten dira. Lehenengo fasean, Gipuzkoan kokatuta dauden ikastetxeen beharren identifikazioa. Bigarren fasean, horietatik ikastetxe baten aukeraketa, haren testuinguruaren analisia eta irakasleekin prozesuaren diseinu partekatua. Hirugarren fasean berriz, datuen azterketa eta azkenik 4. fasean hurrengo urratsen zehaztapena. Helburua, esan bezala, elurbola bailitzan urratsez urrats irakasleen euskal behatokiaren orubea finkatzen joatea delarik. Hona iritsita, garrantzitsua da proiektu honen birtualitateen inguruan hausnartzea. Zer aukera eskainiko lituzke proiektu honek? Batetik, hezkuntza sistemako ziklo desberdinetan irakasleen garapen profesionalean lagunduko du. Irakaslearen inguruko epistemologia berria sortzen lagundu dezake. Beste modu batez hezteko proposamen eraikitzaileen hazitegia ere izan daiteke. Irakasleen prestakuntza zaratago, irakasleen beharrak jasotzeko barometro egokia izango da. Eskolaren demokratizazioan, bertako agenteen ongizatean eta bizikidetzan inbertsio bat da. Azkenik, irakaslea erdigunean jarrita agentzia sustatuko da. Hau, aurrera ateratzeko, irakasleen euskal behatokiaren plan estrategikoa marraztea proposatzen da. 3 fase izango lituzke. Batetik, irakasleen euskal behatokiaren egitasmo fundazionala gidatuko duen talde eragilea sortzea. Garrantzitsua da baita ere, talde horrek finantziazio plan bat izatea proiektu estrategikoa marraztu ahal izateko. Baita ere, garrantzitsua da talde eragile hori euskal hezkuntza ekosistema osatzen duten eragile eta agente desberdin eta anitzez osatzea. Bigarrenik, proiektu honen mamia dena, hainbat ikastetxetan burutuko ditugun froga pilotuak eta horietatik lortutako emaitzak eta horien analisiak osatuko lukete. Eta 3. behatokiak berariaz plan estrategiko bat beharko luke. Hemen duzue lan honen oinarri teoriko kontzeptuala osatzen duten erreferentzia desberdinen lagin bat. Amaiera iritsi da, eskerrik asko zuen arretagatik, eskerrik asko kongresu hau antolatzeagatik, eta eskerrik asko proiektu eta proposamen desberdinak agertzeko aukera eskaintzeagatik.